Arratsalde on danoi, ongi etorri eta eskerrik asko, ez da kasualitatea izeneko bertsosaio musikatura. Danak arituko dira improvisatzen, naiz eta aurretik tonuak eta hartzen alegintxoa egin degun. Hau esan da aurkezpenekin hasiko naiz, biolinarekin Gari Otamendi, gitarrakin Araitz Bizkai, eta bertxotan bapatean arituko diranak Maialen Arzaius, Onintzen Beita, Miren Artetxe eta Oiana Iguaran. Altxa mesedez, lau bertsolariak. Hasierako agurretarako abiapuntu bat jarriko diet. Bertsoaren inguruan, altzan, urtero bezala, elkartu gaituzte. 6 emakumezko, holtza gainean eta gizonezko bat. Txirritaren bizileku izan zen, altza. Eskaparatea ikusita txirritak burua altxako balu. Txirrita bai edo ez, kaixo denoi altza. Txirrita bai edo ez, kaixo denoi altza. Gaur bertsoekin egin behar dugu dantza. Gaur bertsoekin egin behar dugu dantza. Urruti dago orain txirritaren naia. Urruti dago orain txirritaren naia, bakoitzak bizi behar du bere garaia. Bakoitzak bizi behar du bere garaia. Buru altxako balu ta ez harritu bate. Buru altxako balu ta ez harritu bate. 6 neska eta 2 gizon izango ginake. 6 neska eta 2 gizon izango ginake. Ordun glamur gutxizun neurtu den hitzake. Ordun glamur gutxizun neurtu den hitzake. Ta egitarau honekin poztuko litzake. Ta egitarau honekin poztuko litzake. Txirrita joan zirela dira urte asko. Txirrita joan zirela dira urte asko. Ta kantatu nahi dugu zaudeten entzako. Ta kantatu nahi dugu zaudeten entzako. Txirrita izan edo ez hemen gure lagun. Txirrita izan edo ez hemen gure lagun. Mikroa guk daukagu gozatu dezagun. Mikroa guk daukagu gozatu dezagun. Aran eskatz gaztiak zuentzat bertsuak. Aran eskatz gaztiak zuentzat bertsuak. Utzi mikrozarroiek ta terapetxuak. Utzi mikrozarroiek ta terapetxuak. Bere garaitik nola goazen aldatzen.
bere garaitik nolakoa zen aldatzen, bere burutik gatoz ahotsak altxatzen, bere burutik gatoz ahotsak altxatzen. Lehen ez dut esan, baina nazioarteko kulturtopaketak egin zianean, improvisazioai dagokionez, Txiprekoek ekarritako doinuan, aritu dira gaur justu lehenengo aldiz. Nahiko ondo junda ez? Be jonda izuela. Etorri mesedez honintza eta oiana. Zuek biok bi neska gazte. Zarete 16 urteko bi neska gazte. Biok dauzkazue ametsak eta ilusioak, baina biok ez zinaten leku berean jaio. Zu honintza euskal herritarra zara, eta zu oiana Saharakoa. Elkar ezagutu eta zuen etorkizunari buruz hizketan hasi zarete. Izan hizkuntza, izan hezkuntza, izan ezkontza. Euskal Herrian pasata, uda osoko aroa, hemen daukazun guztia, egiten zaitarraroa, etxera bueltan nijoa, aztuz hemengo tragoa. Hizkuntza ez beste dena, daukazue oparoa. Elkar ezagutu dugu, topaketa xume baten, saiatuko naiz zurekin, bastante guaia izaten, baina zu ikusita gero, aireportuan joaten, munduak jarraituko du, kaka berdina izaten. Baina nun jaiotzen geran, guk ezin degun ezauta, zure oparotasuna, bilakatzen zaizu mauka, desertura noa berriz, ta zuk esan arren aupa, han ere etorkizunak, itxura lehorra dauka. Ez dezertua ez duzu, gure betetako maia, baina naiz eta guk esan, egingo da gure naia, pausuka ez dutzen zaigu, gazteon pausu lasaia, dena da gezurra eta
kristal fineko zapaia. Orduan nahi dut guztia, neri kontatzen astea, neri asko kostatzen zait, melfapurka eranztea, bi neska gara bi puntan, baino ze gorputz gaztea. Mendebaldea ez alda, dirudin bezain askea. Askatasunak ez digu guri ez ebe ekarri, etorkizunik badugun galdetu izan dugu sarri, desertuan urik gabe zabiltzate oso larri, gukura badugu baina ez gara urrorren egarri. Bere zenuke hasi nahi, ni eta zu konparatzen, baino ura hemen dago, hasiz gero alderatzen, egia esan geroan, ez dut segi nahi ohartzen, irripargarratz batekin, te gozoa zerbitzatzen. Guk elkarra gurtu dugu, desertutik hain urrun ai, zure ondoan egon nahi, nuke irribarrez alai, gozatuzuk opor hauek, ez egon agurraren zai, mundu ez dugu aldatuko, baina gure burua bai. Tau zerkera gindigun, nahiko nuke konprenitu, gudenok kanpamendura, ta gure lurrak zatitu, bi neska gazte zapaldu, ta hizkuntzak erdibitu, gubiok deitun zauriak, labanderak egin ditu. Imperioen azpian ez gara bizi ederto, zuen lurra hartu zuten beste batzuei emateko, eta guk jarraitzen dugu lehenauko haien menpeko, hizkuntzarik ez da behar mundu zaharra ulertzeko. Etorri mesedez Miren eta Maialen. Zuek biok bikotea zeate eta duela gutxi elkarrekin bizitzea juntzeate. Dena ondo zijoan bizilagunak atea joduen arte. Normalean bizilagunak zerbait eskatzera etortzen dira, baina zuen kasuan eskaintzera dator. Atea zabaldu eta hala esan dizue, zuen bizilaguna naiz. Ikusi dut bi neska bizi zeratela, eta besterik gabe, noizbait bonbilan bat funditzen baldin bazaizue edo iturriren bat ataskatzen baldin bazaizue, deitu lasai. Elkarrekin bizitzera juntan bikotea, Maialen eta Miren, atea jo berri die bizilagunak eta hala esan die bi neska bizi zeratela ikusita,
Bonbilaren bat funditzen baldin bazaizue edo iturriren bat askatzen bazaizue deitu lasai. Ona etorri ginen elkar bizitzera, ustez diskrezioan baina aipaizera. Intentzio ez egin duen ez galdera, deituko aldiogu kaka garbitzera, kaka garbitzera, kaka garbitzera. Olako asko dago mundu zabalean, astakeriak botaz modu normalean. Aprobetxatuz noizbait dagola kalean, silikona merezi luke serrailean, luke serrailean, luke serrailean. Naiz eta etorri den hau pozik kantuan, jarri zazu arreta dioen kontuan. Ikeak esan zuen ozenta altuan, hiru sartzen direla bidauden lekuan, bidauden lekuan, bidauden lekuan. Nolako bizilagun triste eta txepela, tristuraz jende asko dabil horrela. Izan eskaparea edota tropela, beti pentsatzen dute bakarrik gaudela, bakarrik gaudela, bakarrik gaudela. Bakardadea ez da erreza jasaten, bakarrik bizitzea ez da erraza izaten. Baina itxura horrekin ez aldu ematen, larrua gutxi joa dula honek aurten, dula honek aurten, dula honek aurten. Horretan meriturik ez dio nahi kendu, baina ez dakit nola tipoa mantendu. Bizilagun tristeak zenbat adimendu, esplikatzeak ere pereza ematen du, pereza ematen du, pereza ematen du. Eta esplikatuta ez du entenditzen, bakarrik dago naola bakarrik ibiltzen. Begiratu zaiozu ez da enteratzen, guko beto dakigu bonbilak aldatzen, bonbilak aldatzen, bonbilak aldatzen. Gure etxe arroxa eta gure gona, ez dira existitzen guztia zen broma. Ta naizta homofobo bat izan gizona, eskertu behartzaio intentzio ona, intentzio ona, intentzio ona.
Ea ba, etorri Laurok. Oain hitzez baino irudi batekin jarriko dut gaia, biolinakin egurrian aidan garik WhatsApp taldera bialduzun, Amaia honekin gai bat jartzeko gai baldin bazea trago bat. Trago hartu deu beraz jarrin behar. Neskak hartuko deu kafe bat? Bizitza ez dira momentuak, baizik eta momentu itxelak. Horra nuntziatzen da kafe fortaleza, zuentzat zer da indarra, neretzat zer bezalarala. Ze tiporre peinatu, ta ze tio duro, ta Euskadi irratian 7 minuturo, larai, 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 7 minuturo. Gure mundu txikian zenbat horrelako, lanpostu ziurra dauka, guapoa delako, larai, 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 guapoa delako. Kafe bat nahiko luke eta dio benetan, ez kaferik hartu mintza praktiketan, lara, larai, lara, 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 larai, mintza praktiketan. Itxela horrek sortzen dit hemen azkurea, kafeak bezelaxe bakaka gurea, larai, larai. Bere ahots hain flojo, triste eta mengelak, izorratu ditzake momentu itxelak, larai, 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 momentu itxelak. Baietze zango diot kafea hartzeko, bizkaitarrak eskabiz, asko zazo beto, larai, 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 asko zazo beto. Ai Jaime Cantizano nolako jefea, isildu zaitez eta arzazu kafea, lara, larai, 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 arzazu kafea. Itxelak aldatu du hitzen harmonia, itzela ederra da, itxela ironia, larai, larai. Balio du audioa lapurtuta trebe, aekako kanpaina egiteko ere, larai, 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 egiteko ere. Ze jende klase dugun zuek pentsatzen parau, inglesek kluni dute eta espainolek hau, larai, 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 eta espainolek hau. Hemen kaferi bake esaten diogu, bai xiltzean kriston pakea emango du, lara, larai, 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 pakea emango du. Gustoa gari, nire bai. Ondo neskak.
Ea, Miren eta Oiana, puntuak jarriko izkiet, 6 puntu, segidan. Harremanak eta loreak, uztartzen saiatu naiz, zuek borobildu, nire hartzak. Bai? Bai, Oiana. Erantzi margaritak petaloz petalo, galdera horrekin zenbat amets ta zenbat lo, naiz egingo nieken lore hoiei txalo, maite nau maite ez dakit auskalo. Larai, larai, ez dakit auskalo. Maite nau maite manipulatua. Zenbatetan egin dut ola pekatua, merezi ez duena merke barkatua. Horrela itotzen da bihotzen barkua, larai, larai, bihotzen barkua. Dedikatoria bat eta lore sorta, nere buzoieraino ez dute maiz bota, baino ez jasotare ez dio inporta, lore zinguratuta hemen txenagota, larai, larai, hemen txenagota. Larrosarik bai alda arantzarik gabe, sufritzen ari dira 11 nerabe, zenbat maitasun kutre eta harreman grabe, behin da berriz harrian erori zalare, larai, larai, erori zalare. Plastikozko lorek duten iraupena, plastikoa bezala gezurra datena, usteltzen den lorea bera da onena, interesantego da galtzear dagoena, larai, larai, galtzear dagoena. Naiz eta hautsa hartu ez dira ximeltzen, lorei zuztarretinik ez dieteltzen, aspaldi hasi nintzen adinean heltzen, ta pentsatutakoa horren ona etzen, larai, larai, horren ona etzen. Zu noiz sentitu zera lorontzitik kanpo, ba holtzara igotzean gaur esaterako, baino nere sentitu nahiko nukelako, gogoz kantatuko det hemen zuentzako, larai, larai, hemen zuentzako. Zenbat ongarri dago zure sustraietan, ba aspaldian dauzka sustraiak benetan, nere ximaurraskorik ez da hankapetan, komeni litzaidake pixka bat benetan, larai, larai, pixka bat benetan. Noiz zera zuaitz ahonditan, noiz zera bonsai, zure ondoan bonsai izan leike lasai, baino zabalik daukat horren beste sustrai, lurpetik haziko naizta gora ere bai,
larai, larai, ta gora ere bai. Adarrak kimatuko balizkizute zer. Mesede batzuk ere bai baitauzkat oker, neregan ala ere ez da sobran ezer, okerra izan dare ezote naiz eder, larai, larai, ezote naiz eder. Erein azita jaso dira harremanak, baino ereite horrek sortzen ditu lanak, loreak itotzeko batzuen afanak, dira igunkaritan jasotzen diranak, larai, larai, jasotzen diranak. Ostoz osto eranzten segi genezake, baina igual izango da guretzako kalte, maitasuna askotan bihurtzen da bate, kate, eta txarra baino ere hobez izan bate, larai, larai, hobez izan bate. Ondo neskak. Ondo miren, ondo jana. Ea ba, honintza. Habaneran kantatzeko eskatuko diot honintzai, gaur puri-purian dabilen gaia, epaiketa, ebazpena, manada. Habaneran kantatzeko nik emango dizkiot oinak puntu erditan. Nik oinak eman ala, beak osatuko du bertsoa. Manada, honintza, lehenengo oina, manada. Zein desberdinak aiekta, Enboskada. guk sortutako manada, neska gazte bati egin, Taupada. ziotenak enboskada. Imagina genezake, Begirada. garrasi eta taupada. Imagina genezake, Behar bada. bortxatzaileen begirada. Guztia argi zegoen, Patxada. argi egi behar bada. Salatzeak merezi du, Biozkada. hartua nuen patxada. 3 hilabetez joan da, Nahikoa da. aldatuaz biozkada. Ta gaur berriro diogu, honezkero nahikoa da. Konbibentzia. Emakume eta gizona, Tolerantzia. zein dugu konbibentzia. Ezetza bada, Violentzia. non dago tolerantzia. Bost gizonetan neska bat, Pazientzia. espada violentzia. Amorruak
hartzen gaitu. Esentzia. Nik galdu dut pazientzia. Beste bat izan behar da. Diferentzia. Desioen esentzia. Borondateak markatu. Lizentzia. Behar du diferentzia. Nire desioan dago. Sententzia. Aurrekoen lizentzia. Eta berdin digu zein den epaileen sententzia. Hartu du. Behintzat gai honek kalea Gaitugu. behar bezala hartu du. Txarrenerako prestauta Seguru. ta gogor hartu gaitugu. Kalera atera gara Inguru. ez behar bezain seguru. Donostin egongo ziren Sorburu. akaso 500 inguru. Arazoak ote dauka Artaburu. geure sistema sorburu. Agintari lez hainbeste Helburu. matxista ta hartaburu. Mundua aldatzea da Dugu. ameslarion helburu. Eta saiatzen bagara lortu ere egingo dugu. Behan eskak, torri. Gaizatu noz aldatuko dugu, bale? Venga. Zue kuadrilako lagun zeate, eta duela hilabete jarri zenuten bazkari bat egiteko hitzordua, denera 12 zeate kuadrilan, baina zuek bakarrik agertu zeate. Zuek nahiago zenuten afaria, baina bestak dagoneko 10 direnez, eurek alaskauta bazkaria egitea onartu zenuten, baina ez dira azaldu. Denek jarri dute seme alabeen aitzakia. Bazkalostean, kubata bana eskutan, kuadrilako 10 hoien inguruan hasi zeate pentsatzen dezuen dena esaten. Zuen amatasuna ere, hizketa gai. Bihurtu da, gustoa izeate barruak gustutzen. Maialen laida maider aldatzen joan dira mantxo, lehen denek zeukaten izen bana eta orain denek amatxo. Kontrarrestatu ditzagun gure lagun amen hainbat kalte, lehen neurria egin dezagun WhatsApp talde bat aparte. Amatxo bai eta amatxo ez, beraien ume hoiekin. Mundua ezin da asko aldatu,
amatxo ez garenokin. Lagun ez pentsatzen dudan dena, nahi alduzu esatea, umekin batera amatxok ere jantzi dute paketea. Painal txupete honez idazten duten taldean aldiro, euren mezuak neri bihurtzen zaizkit antikonzeptibo. Amatxo izan edo ez izan, nunote dago problema, umeak edo gintonik hartu, ez dut ikusten dilema. Euren umeak titian hartu eta taberna barrura, nik honezkero hartu oidiet gasolinera itxura. Ara beste bat ere jaio da, eta begira, bazer nahi duzue esatea guztiak berdinak dira. Eta gainera mezuak dio, nere antza ez aldu ba, jaio berri da ta justu dauka xagutxu baten itxura. Xabatxune edo ta Ainara, edo Iñaki denez dakit, hainbeste ume daude kuadrilan, izenak nahazten zaizkit. Niri jaten dit, niri ez di jaten, elkarrizketa hitz hauek, guri ere inoiz jaten digute, baina ez hain zuzen umek. Eta gainera kuadrilakoak guztiok izebak gara, bada urdiltzen diren unean ez diete emango paga. Guri ez digu inork egiten, gugu piba edo txalo, ze gogorra den gauez eitea buelta erdia eta lo. Haien esaldi prototipiko bat emulatu nahi nuke, arategi hortan jamon jorra ere fin-fine bakitzen dute. Enago ziur baina enuke, nahi honezkero ama egin, izorratuta kontsolatuta, nago beste numeekin. Naiz eta mila esaldi bota, amatasunaren alde, aitatxo eta amatxo denak gure inbiditan daude. Bueno, pasatu egin garela, ez ote dezute uste, nik ama izan edo ez izan izaten segi nahi nuke. Pakto bat egin dezakeguta, urte luzetan ezunki, ez PNV-ri botorik eman, ta ez umerik eduki. Inbidia ematen diegula, esaten digute zarri, ba ez da hain zaila gauzak aldatu, ta ez umerik ekarri. Izan ezer naizta ez daukadan, amatasunaren kontra, oso gustoral gaude lauok ta egin dezagula topa.
Ondo da jakitia, guta ze pentsatzeuen. Maialen da, Oiana, etorri mesedez. Ea ba, Mexikoko Rosario Castellanosek Mujer que habla latin izeneko liburuan pasarte hau nabarmentzen du. Goiz batean, senarra, etxolara itzuli zen arrantza aritu ondoren, emazteak lakua ondo ezagutu ezarren lantxan ateratzea erabaki zuen liburu bat eskuan hartuta. Lantxari aingura bota eta irakurtzen ari zela polizia hurbildu zitzaion. Leku hau arrantzan leku debekatua da, barkatu ofizial jauna, enaiz arrantzanari irakurtzen baitzik. Bai, baina arrantzarako behar dezun ekipazio osoa daramazu, eta edozein unetan has zaitezke, atxilotu egin behar zaitut. Hori egiten baduzu, sexu eraso egin didazula, salaketa jarriko dizut. Nola ba? Ez zaitut ukitu ere eginda. Halaxe da, baina zuk ere horretarako behar den ekipazio osoa daramazu, eta edozein unetan has zaitezke. Barka emakume egun ona izan dezazula. Ipuin hortan lotxatu eginda otxoa, gero ez da horrela ze kuriosoa. Ze ordu amaiera ona ta goxoa, naiz nik defenditzeko ekipo osoa. Gero erabiltzea ez zait erosoa. Ara nolakoa den polizi jarduna, nahi dutela izorratzen digute eguna. Berdin parranda edo, berdin maitasuna, zer den Euskal Herrian gertatzen zaiguna. Ezer esan baino lehen zara erruduna. Botereak sortzen du sarri ondamua, boterea banitza edota banua. Polizia bihurtzen da gure mamua, baina ipuinak ara utzi du amua. Kaina arra da eta emea damua. Arrazoi duzu sarri, izan da horrela, baina izan liteke askotan bestela. Jakin ni kontroletan ohartu naizela, gauzak neurri berean ipintzen direla. Erakutsi ezkero beldurrik ez dela. Akaso horixe da arrazoi gailurra, ezkutatuz beldurra sortzen dun apurra. Boteretzea ez da beti hain gezurra, eta parean hortzez jarriarren txakurra. Akaso ikasia da gure beldurra. Beraz ikasia da horixe da mauka, nik ikusi
ikusi oizaitut pixka bat galduta. Ez alzaude oiana aurrez beldurtuta, naiz kartzelara joan, naiz da egin zaunka, arrazoia daukanak, arrazoia dauka. Botereak arrazoi bat jazten du trebez, ta mundua ulertu daiteke alrebez. Neska naizta gizonak gaizkile aidanez, estatistikak daude justu hau esanez. Bizitzan gelditu nau ta kontroletan ez. Sarri mamu ilunak ditugu ezagun, baina aurre iritziekin enuke nahi jardun. Hurbiltzen zaidan oro sentitzen dut lagun, berdin ez ezaguna eta berdin ezagun, elkarrekin bizitzen ikasi dezagun. Berdin duze urruti daukagun kuartela, berdin du metafora zan horko batela. Gauza da arrazoi bat izkutun dagoela, ta ipuinetik hartu nahi nuke horrela. Indarra erabiltzea zilegi zaitela. Eta gu ere gara haiek bezain beste, beraz beren aurrean altxatu gaitezke. Nik ez daukat beldurrik etzazula uste, ta etortzen badira haiek kontu eske, ipuinean bezala isildu daitezke. Onintza, Miren. Miren. Prest zaude depilatzen hasteko? Besoa jaso zazu, tankak zabaldu itzazu. Ikusten denez, zuk gaur nirekin, ordu bete badaukazu. Ordu bete badaukazu. Zu argizariaren jabe, tanik kamilan erabe, baino ja hasi beharra duzu, aurrez zepilatu gabe, aurrez zepilatu gabe. Erantzun horren ondoren, nik zer pintatzen dut hemen, esteticista naiz enaiz azten, ileak endu baino lehen, ileak endu baino lehen.
zara igual feminista, ni klasika eta klasista. Ingleetatik azteko garbi, behar dut ingleen pista, behar dut ingleen pista. Egin behar dut kritika, neska nun daukazu bista. Pista ederki hartu daiteke, txorkatiletik hasita. Txorkatiletik hasita. Pizkat pasatuta nago, ze egoera arraro. Txorkatiletan bizarra duzu, gure aitak baino gehiago, gure aitak baino gehiago. Hala izaten da, hileak dauzkat nik puntan, bizarrarekin burrukan, hirsutismoan apologia, egin behar da batzutan, egin behar da batzutan. Zeurean ekin ta ekin, patxadaz eseri berdin, musurik ere ezin zaizu eman, zure bigote horrekin, zure bigote horrekin. Izan da erabaki txarra, ja pasatu duzu marra, manadakoak usteldu arte, ez dut moztuko bizarra, ez dut moztuko bizarra. Aldarrikapen klasea, borrokarako pasea, akasorduan hobeto nuke, ofizioz aldatzea, ofizioz aldatzea. Besazpia eta izterra, hola ez aldago ederra, itxarongo dut modan jarri arte, nere bigote hipsterra, nere bigote hipsterra. Ez zarain moderna suabe, zeura aurre iritzien jabe, depilatzea gura zenuen, erroparik kendu gabe, erroparik kendu gabe. Kamara etorri da garaiz, publikoa sarrita maiz, barka honintza modernoa bai, hain modernoa ja ez naiz, hain modernoa ja ez naiz. Ilegabeko izterrak, ilegabeko bazterrak, utzi dizkizu gaurkoan miren, publikoaren laserrak, publikoaren laserrak. Aztu ditzagun japenak, eta gora ipatu denak, gora emakume askeak eta besazpitako melenak, besazpitako melenak.
baina nile asko ez dezula eta eskerrak horri. Maialen. Maialen, notaritza batean egiten dezulan. Eta atzeko hirurak, Onintza, Miren eta Oiana, euren testamentua egitera hurbildu dira zugana. Jakingo genuke gustora zer den testamentuan idatzita utzi nahi dutena. Eta besteok erantzun gero, mesedez. Uste baino lehenago eramango du patuak ta polemika sortu behar du beraren testamentuak. Madrilen egon zen garaietan bildu zituen datuak ta indarentzat utziko ditu Zifuentesen sekretuak. Sekretu gabe hilko bagina emozioa akabo. Madrilen egin nituen lehen 4 urte baino gehiago. Testamentuan idatziko dut sospetxoso eta arraro. Ni hil naizela uste duzuen, baina Karibean nago. Eta Mirenen testamentuak sortuko dizkit problemak. Nahiago nuke gezur balira jarritakoen laurdenak. Hil eta gero feminista da bizitzan ala direnak. Klasistentzako utziko ditu besapetako melenak. Arrazoi duzu ez dut utziko, ondasuna hundirik behintzat, baina klasistei ezer ere ez, baztertu zure ametsak. Utziko ditut nere bizarrak ta besazpitako trentzak. Donazioan besazpietan hile gutxi dutenentzat. Baina onena, dugu gauza segurua, eta horregatik
oraintxe bertan argitua zait burua. Naiz Salvadorrek bere garaian aldatu zuen mundua. Askozaz ere hobeago da bere bertso liburua. Baize usteko beste zer ez dut, eunzor eta iruzorri, ta onuradun zerrenda honek gorrotoa du jatorri. Bankarientzat izan daiteke zorra ustekotan inorri, ta horregatik dira eranskinak 307 horri. Agurren aurretik azkenengo ariketatxoa, etorri hortarako Laurok, mesedez. Lehengo asten, justu gaur hemen daon bertsozale batek, hala esan zidan, Amaia, altzan kantuan aituko dian launeska horiek lan ikite aldueo. Batzuk telebistan ikuste ditut, beti bestei buruz hizketan, besten bat beti estudiatzen, o bekan batekin edo hor omen dabil. Nien itzan erantzuteko kapaza izan. Edo enion egia esana izan. Zuek erantzungo jozue? Lan ikite aldezue. Hemen onintza senyora solik, beste hirurak nobata, ez tegu izan bulego eder, ez trajeta ez korbata, baino alere lanean gabiltz, izerdirik ez da falta, guretzat lana dago soberan, ta faltatzen da soldata. Ta faltatzen da soldata. Lanik egiten ote aldudan, galdetu didaten eri, goizeko 8 bulegoan, alden bitartean segi, ordenadore pare horretan, zenbat neketa miseri, alden gutxien egiten dut nik, eta alare gehiegi, eta alare gehiegi. Naiz egoten 8 orduan, fundizioko pasadan, baino paroko hiladan ere, enabilarra paladan, esfortzu gutxi eta diru asko, lortzen dut azken boladan, ta kritiketan ikus dezaket, inbidia ze txarra dan.
Inbidia ze txarra dan. Ume batzuen aurrean edo, telebistan bezala, egia esan nien auzue, oso langile makala, talotxa ematen dit esateak, lana soberan dudala, jakin da mundu hontan besteak, faltan ibiltzen dirala. Faltan ibiltzen dirala. Eta alere falta duenak egiten du gehienean, elkarteren bat izango baitu seguru aldamenean, langabezian eta lanean, herrigintzan nahi danean, guk zenbat lan ordu sartu dugu herrigintzan izenean, herrigintzan izenean. Zenbat pertsona soldata baten, lanpostu baten esklabo, inork lanik ez badu zeo zer, badauka horrek arraro, lanik ez badu txarra gainera, alferra bada akabo, gure kulturan langilesena, gain baloratuta dago, gain baloratuta dago. Ni Madrilera ereldu nintzen, gure herria askatzeko, ta etzen horren txoloa izan, 1500 hileko, gaur hitzaldiak ematen ditut, renta haiek kobratzeko, ez dagoelako inun dirurik, marroiura ordaintzeko, marroiura ordaintzeko. Sarri entzun dut lan egiteak, egiten digula kalte, baina lana falta denunean, ez diru eta ez pake, entzun izan dut bertsolariek, ez dute egiten bate, gure atzetik dabilen hori, izerdituko litzake, izerdituko litzake. Sistema hontan produkzioa bakarrik bada zutabe, hainbeste andre izango dira reprodukzioan jabe, eskulaztuak beso okerrak, bizkarminduak alare, sistema honen ustean behintzat, inoiz lanik egin gabe, inoiz lanik egin gabe. Kontratua eta nomina daukat, hortan ez daukat problema, estatusa ere ematen dit, fakultatean barrena, baina badaukat pixukide bat, bazkaria egin duena, sarri ikusten ez den lana da, egiteko gogorrena, egiteko gogorrena. Jente askori faltako zaio, soldata baten patxadan, ta jente asko kartu behar du, 600 eurotan pasadan, utopietan hitz egin eta indarra neurtu behar da,
gozatzea ere komeni zaigu, baten biziko bagara. Baten biziko bagara. Baina gozatuz noa egunero, bertso ikasleen gana, eta gozatuz noa telebistan, euskaldun hitzek esana, esaten dute gustoko lana, ez dela izaten lana, eta horixe da behintzat neri, orain gertatzen zaidana. Orain gertatzen zaidana. Oain bai, agurren txanda denbora pixka izan ezaten hartu ditzagun txalo artean Gari Otamendi, Araitz Bizkai, Maialen Artzaius, Onintzen Beita, Miren Artetxe eta Oiana Iguaran. Zemu, eskerrik asko benetan, ostiral ona izan dezazuela biharkoa eta asteburu hobea, batzuk luzexoa eta beste batzuk motxagoa, baina gozatu, eskerrik asko eta nahi dezuen arte. Maialen, Onintza, Miren eta Oiana zuen agurrak. Eskerrik asko. Bai gaurkoa lana da, baino nolako gozada. Naiz eta nekatuta iritsi garen bertara, ni indar berrituta sentitu naiteke jada. Guk esana pentsatu orain jazuen lana da. Guk esana pentsatu orain jazuen lana da. Esan beharra dago nola bukatzera goazen, idatzita zegoen gaurkoa plazerrutxa zen, baina sentitzen ditut ia 200 begi hiltzatzen. Jertxe honen azpian zerrote dagon pentsatzen. Jertxe honen azpian zerrote dagon pentsatzen. Zuen txaloen beroan egoa ezin kabitu. Gaur gertatuak gertatu, hemen zeundeten 100 pikun. Mundu honek akaso aldaketak behar ditu. Zuen manada handitu eta bestea txikitu. Zuen manada handitu eta bestea txikitu. Eta musikariek dakiten goxoan, sentiarazi gaituzte horren modu erosoan. Aipatu nahi nituzke beraz oraingo bertsoan, zenbat lan egin duten ta diskrezio osoan.
zenbat lan egin duten ta diskrezio osoa. Gaur bistan geratu da justizia den gezurra, hankapean zabaldu diguten eskori lurra, amorru bihurtzagun impotentzia apurra, aldez alda daitezen errua eta beldurra, aldez alda daitezen errua eta beldurra. Holtzakidei mil esker babes ederra zerate, zuei eskerrik asko zela saitasun zepake, segi dezagun hola bertso kantuan jotake, aske sentitze hutsa privilegio ez izan arte, aske sentitze hutsa privilegio ez izan arte. Ondo inguratuta dena omen da txaranga, ta egunak horrela egin du altzan eztanda, fortaleza tonuan doa nire azken txanda, zetak zuek ipini plazer handia izan da, zetak zuek ipini plazer handia izan da. Gaur nola gure kontra mugitu duten balantza, kantuz atera dugu barrean dugun arantza, txirritaren herrira etorriak gara antza, zaudetenei mil esker ta hurrengor arte altza, zaudetenei mil esker ta hurrengor arte altza.